Nire ustez jaiak oso ondo joan dira, jendea oportunitate asko izan ditu gauza asko egiteko, txikiak eta nagusiak ere. Arazo hainbat izan dugula eta ez genuen espero, baina egin dugun guztia saiatu gara egiten eta gehiagotan ez gertatzeko espero dugu. Kristorako onorea izan da niretzako Luiandoko festa errepresentatzea. Guztiok hor egon dira niretzako beti, aurreko urtetako damak ere. Guztiok batera, errespetuz, animatzeaz, Luiandon kriston ambientea dugu.